sorpresa. Bueno, zer ikusten ari naiz? Galtzaile talde patetiko bat. Julian. Azkenengo aukera emango dizut. Etorri nirekin, etorri gurekin. Besarkatu arkadearen alde iluna. Zuekin? Alde iluna, baina zer uste duzu dela, hau Star Wars? Divertigarria izango da. Call of Warrenen jolasten genuen bezala. Kristona gara, etorri gurekin. Gainera, berandu oratu zaitezke, trampak egin ditzakezu, mundua menperatu. Eta gainera, Taylor Swift gure alde dago, ere? Zu flipatuta zaude. Ez zaitut konbentzitu. Taylor Swiftenarekin erez? Julian, zuken nauzu konbentzituko. Ja, mutilik perfektuena nintzenan ere ez nintzuke konbentzituko ezta? Ez nauzu ez da usaindu ere egin. Eta nik oso gertutik jarraitu zaitut. Eta badakizu zer? Denbora honetan konturatu naiz, gauza bat deskubritu dudala. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen molderak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen molderak ezagutuko ditu. Power up! Zertaz. Zure ahultasuna. Gelditu. Zergatik egiten didazu hau? Zerbait demostratzeko. Zer? Zure lagunak dira. Laguntzeko daukazun gogo hori zure indargunea dela uste duzu. Baina, zure ahulgune handiera ere bada. Zera daia, oraindik ez duzu gure artekoa gainditu? Round 1. Fight! Winner! You lose. Round 2. Fight! Aserrea biderik errazena da, Gaia Agirre. Izo aitona zaharra! Egin kaso jaunari! Oraindik gara izabiltzaraia, guk entrenatuko zaitugu. Zuek? Zure lagunak dira zure ahulgunea. Zure aliantzak berriro planteatu beharko zenituzke. Ahula zara. Noi, ez da momentua. Agian bai da momentua. Nire aurka ezin duzu ezer egin. Hainbeste denbora sartu eta oraindik ez duzu ezer ikasi. Bada nire lagunengandik zerbait ikasi dudana. Batzuetan superheroiak gara, beste batzuetan iragazileak. Eta beste batzuetan ez ditugu superbotererik. Julian, gogoratzen duzu nola esaten zenuen nire ahulgune handiena nire lagunak zirela? Ba, oker zeunden.
God mode. Barkatu? Gunner's mode. Bai! Dena kontrolpean daukat! Hau oraindik ez da bukatu, friki zikina! Benetan, neska. Oso ondo, padaguan txiki. Oso arronago zuta zara, ja, Agirre. Ei. Eskerrik asko egin duzunagatik. Bai, nik ez horregatik. Osea, eskerrik asko. Zuk egin duzu dena, orduan. Bueno, hemen geratuko gara ospatzen. Ega duzu... Ez, lasai. Baina, eskerrik asko. Bueno, agur. Agur. Nik uste denok joan beharko genukela deskantsatzera. Baina ondo zaude jauna. Nire sistema egon den jakeo txiki bat konpondu, nortasunariko iztuz eta... Hala, deskantzatzera. Bai. Baina hitzeman, ez zarela berriz ere desagertuko. Zindagizu, te naizela berriro desagertuko. Araia, Agirre. Aizu, beti zure izena eta bizena esan behar ditu? Dena normaltasunera bueltatu da. Bueno, normaltasun berrira. Barkatu, arrazoia zeneukan, baina enuen ikusi nahi. Abi. Ostras, berandu iritsiko naiz. Araia, Agirre. Zirrikiturik arriskutsuenak, zeharkatu dituzu. Etxairik basatienei egin diez aurre, eta horregatik... Jauna, bizkarrean kolpetxo batekin nahikoa da. Esan nahi nuena da, arrazoia zeneukala. Bestei laguntzea berezkoa duzu, eta horregatik norbait aurkeztu nahi dizu. Zein? Ai, azkenean zure familia ezagutuko dut? Araia, Agirre, zurekin Arkadeari lindar. Araia, bide oso luzea egin duzu. Sufritu egin duzu. Borrokatu ere bai. Eta orain, beste pauso bat eman behar duzu. Hemendik aurrera, bide berri bat hasiko duzu. Superheroi izateko bidea. Bai. Kale egin duzu. Lagundu egin zioten, jaunarenak ez zuen funtzionatu. Aitzakiak. Sentitzen dut kale egin izana. Maizu. Oh, niri ez didazu kalerik egin. Baina berari bai. Sekretua dauka gordeta. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauerak Oparitzeko prest dagoen NPC bat. nik datorren, bauerak bera, Ala, potxola. joan oreka, Segi jolastera. erronka berriak. Bauerak bera, Indartsuago sentitzen zara maizu? Ez da nahikoa. Ta orain? Orain, Agirreren esentzia nahi dut.